urte berria, helburu berriak hala esaten dute behintzat. Niri aurten gidabaimena atera behar dudala sartu zait buruan eta horretan nago. Baina eskatzekotan niri euskaraz ateatzea gustatuko litzaidake. Posible ote da? Buruntzaldean dauden 11 autoeskolek euskara sailek antolatu duten egitasmo berezi batean parte hartuko dute. Honen bitartez urnitarrek gidabaimena euskaraz ateratzeko aukera izango dute. Kaixo. Kaixo. Gidabaimena euskaraz ateatzea gustatuko litzaidake, baina ez dakit hori posible den ala ez? Bai, aukera badago kanpaina baten sartuta gaude euskaraz ateatzeko karneta, baina nahi badezu gurutze irakasle hor daukazu eta beak hobeto esplikatuko dizu. Bale, mila esker. Kaixo, gurutze zu irakaslea zehazta? Bai. Niri gidabaimena euskaraz ateatzea gustatuko litzaidake, posible dela esan diate, ezta? Bai, dauneko ja hasita gaude. Kanpaina baten barruan sartuta zaudete, eta bar? Bai, eta, gero eta jende gehiago interesatzen zaio euskaraz ateatzea. Eta nola egiten duzu ez, material mota daukazue? Materiala eukiko genduke, lehendabizi liburua euskaraz, eta orduan, gomendatzen diegu ikaslei, liburua emate zaie, irakurtzen duen liburua, gero guk esplikatzen dieu dena, behen dudak, gai bakoitzeko, esplikazioak ematen dizkieu, eta gero ja daukeu programa informatiko bat. Izango litzake, lehendabizi gaika, gai bakoitzeko dao test bat, euskeraz. Eta hoi gaindituta gero, hasiko ginake ja esamineko tesakin. Eta azterketak baita euskaraz daude. Bai, euskaraz iteko hortan datza gauza. Osea, prozesu guztia egin dezakegu jadanik euskaraz. Bai. Eta momentu zenbat jende parte hartzen du? Jendeei gustatzen zaio euskaraz aukera hori eukitzea. Batzuk pixkat atzeak duiten die, liburua hitz teknikok eta azaltzen diela eta zailtasun pixkatean dateotea aurren aldin, ez? Baina, gukoik esplikatzen dizkiegu eta, gero handik aurrea oso ondo. Gero oso horraz, eh? Bai, gero eta jende gehiago animatzea. Urretako Solozabal autoeskolan beste Buruntzaldeko 10 autoeskoletan bezala, materiala dagoeneko banatu da. Urrats sendoa eman da, baina aurrera begira lana dago egiteko oraindik. Trafiko bulegoko dokumentazioa euskaratzea, irakasle eta aztertzaile elebidunak izatea, horregatik ekimen honek urtero jarraipena izango du. Normalizazioa lortu arte azaldu dute antolatzaileek. Eta zure laguneire animatu jozu. Bai, animatuko dit guztiei, euskaraz ikasten dute. Oso interesantea data, bale? Venga, eskerrik asko. Bai. Agur.